Etorri estardu balei, honetara ongetorriko bidearen bigarren zonaldea zuzeneko honetara eta bide txarrare bidea egiten jarraitzen dugu. Dena ondo badoa. Gaurkoan izan barko nuke ja gainabera eskuratzeko modua eta nortzen dugun diru guztian noski berriz ere inbertituko dugu gure baserrian. Hori izan edu behar ez dugula aurreztu behar. Utziko dugu. Bederatzetan egitzen duela, beraz, izango garen mena arrantzatzen. Jokoa gorra da, gure planaren bidean dago. Entrenamendu gainabera erosiko dugu telesail honetan.
Eta orain joango gara Pierren gana, jara azken izan behitzitango delako. Ikusten gaituzten bitartean dena ondo. Hala, begira. Hori 2000. Orduan,
Zaborrere noski salduko dugu. Justu gaina marrobiak bigarren urtera arte ezin ditugula izan. Vale, niveles igo gara. Pizkanaka bada ere praktika hartzen, gauzatxoak ikasten dira. Eguzkiarren bat gordeko dugu. Bada espada. Iridiozko gaina bera balio ditzu 8.000 urre eta dendik urrongo dut hartzeko. Bez joango gari gotzen apur bat arrantza eta landakuntza animaliari gabe. Lehen bai goazen hobeta. Gaur printzipioz euria egingo du. Lehen da bizia gura bat. Hirurehun egur ondartzan osatuak eskuratu hori izateko. Eta esto guztiak bongo bideos emango digute ez dituzte.
Hori ere saldu beharko dugu. Eta gehiago. Rapatu nahi dut arrain, alizatekotan basatzeko arrain getzailean, edo sartu alizateko eta suposatzen da horrekin ere diru gehiago emango digutela saltzen dugun arrainekin. Bai, espiritura gurekin daude, sakarra bakarrik. Azkenean arrain bat. Bazen hau. Eskerrak gaina beronekin ateratzen duen arrainak arrantzatzeko errazagoak dugu. Begira. Torre de arraña. Tengo da hor, ez dakigu. Baina doainik landatu dezakegu edozer gauza ongi ongo da guretzat.
Estrategia berdina arrantza du, gauzak landatu eta eratzen dugun dirua berriz ere inbertitu. A ver. Joango da hondartzara. Nera oso jauzi den areetara morusoak eta barroz ere ditera azteko. Horri durean. Joango gara gura apur bat gehiago moztera. Lea, beste partida batekin berekin eskonduta gaude eta mini gremlin bat daukagu. Eskerrak horrek ez duen bat nekat.
Ese no era. Vale. Vale, pitonese ja spidetettua gaur. Bueno. Arriba hay música, eso. Gracias, Carla. Sentitzen dut, baina egurra bai edo bai. Maru. Esan da bai. Bai, bada. Da harrapateko salnerik onena, printzipioz bai.
pagat. Eta nivelexo gara. Horregatik garrantzatzea beti da garrantzitsua. A ver. Azalore gehiago, hasi beharko ditugu.
perla gehiago arrantzatu dezakegu. Bot madarikatuak. Arrantza... Jarraitu ezagun. Ah, bueno. Me gustamosten. Hogeita hamarago.
Vale. Katu bat. Karin. Dragoi bolaren omenez. Naiz eta dragoi bolaren katu zuri izan. Oh. Bide hau ez dugu aukeratuko. Baina tira. Oso ondo, baina bide hau ez du hartuko. Sei egun.
Horregatik hau garrantzitsua zen. Konpontzea. Vale. Haciendo unas patatas blancas. Ya denbora ematen dugun itzultzeko, esango nuke baiet. Más ema. Vale, aquí ez dugu arrantzatuko. Edo bai, gaun energia gutxi hori.
A ver. Ea zero parekatzen duguten. Orain honetan. Goazeman. Erreko herria, baina gure hori bost. Gare euskitzu ezta?
Young. Ya liburu bat. Motxila handitzea elortzen dugun biharko.
Jarraitu ezagun.
Udan arandanoak dira honenak. Liburu bat. Ja, diamantea. Nahiko txarrantza dugu azkenean. Niveles gora. Me falta 6 kits. Ondartzen zeo zer topatzen dugun. Esto sakarrontzia.
Goazen manketzera. Bai.
jardunaldi guretzat oso onuragarria da. Zorima albarena garrantzitsua izango da. Batez ere udari begira. Horrela, harren gehiago harrapatu alditugu eta horren nivelez askarrago igotzen gara.
Allora vediamo le dopo. Sto facendo voglio di. Ah, caga. Ne errore, ne scondurato. Vengo y hago.
Barren ez dago txarto, Kojaren bidea, bueno, kide izateko 5.000 aurre beharko ditugu. Eta gero pila bat gehiago. Altxorrak ondo daude baldin eta beno lagunok, hau izan da dena, espero gustoko izan zaizuela. Eta hurrengoan gehiago. Agur. Txorimalo egin dezakegu.